kutxi, Marilutxi, hemen, pirrit, porrot, marimototx eta patakon pirata! Donostian gaude, Irrien Lagunen elkartasun elkartea aurkeztu dugu. Bai. Irrien Lagunok elkartasuna maite dugu. Emantaiazo jasota eman elkartasuna da hori. Emantaiazo jasota eman baldago ederra hori. Elkarte asko dago, txiki izanagatik ere, sekulako handitasuna dutenak eta haien aberastasuna ematen digutenak. Hori da? Mundua koloretan bizi nahi dutena. Bai, guk elkarteekin ikasi dugu urteak bizitzea baino politagoa dela abenturak bizitzea. Eta ara, tristurak eta pozak elkarrekin partakatuta askoz ez ere goxoagoak direla. Bihatza burua eskua! Sentitu pentsatuekin! Denok elkarrekin! Elkartasun elkartea, Irrien Lagunon elkartea. Plazer handia da Porrotxekin eta Gipuzkoan lan egiten duten elkarrekin batera. Elkartasuna ardatz duen ekinari aldundiaren babesa eskaintzea. Elkartasun taldearekin bat egin nahi dugu eta gainera gogoratu eta bultzatu. Kaixo, Rakel naiz eta Agipasetik nator, Gipuzkoako guraso banan duen elkartetik. Elkarte honetan, dibortzio bat dagonean umeen hobe beharra begiratzen da beti, beraiek umiak aliketa honenean egotia. Eta oso harro eta pozik gaude Irrien Lagunen elkartean parte hartzea, ze ikusten dugu kriston lan politia egiten dela, eta hori, oso pozik gaudela. Kaixo, Arantza naiz, Gizakien Lurra elkarteko partaide bat. Eta Irrien Lagunek izugarrizko aukera eman digute zuengana iritsi ahal izateko. Hortaz, badakizuen gauden. Guk normalean Afrika aldetik beste gauzen artean umeak ekartzen ditugu. Sendatu ezin dituztenak, gure laguntza pixka batekin hemen operatu ahal izan eta berriro beren herrietara lehenbailen da beren etxeetara joan ahal izan daitezen. Hortaz, badakizuen gauden da anima zaitezte. Irrien Lagunak eta esaten duten bezala, muxu potolo eta bezarkada berori. Ni Mikel naiz eta Gehitutik nator. Gehitu da Euskal Herriko gay, lesbiana, transexual eta bisexualen elkartea. Eta guk, pirritx, porrotx, marimotxotx eta pupu eta lore eta guztikin gaude hemen Irrien Lagunen gauz arraro eta polita marabilloso honetan. Kaixo, Janien naiz eta Euskal Gorrak Federazioan lan egiten dut. Guk Pertsona Gorren Elkarteen Euskal Federazioa osatzen dugu eta zerbitzu ezberdinak ematea arduratzen gara. Alde batetik zerbitzurik garrantzitsuenak zinuzkuntzako interprete zerbitzua izaten da eta bestetik bai lan eta prestakuntzarako aholkularitza zerbitzua daukagu abian. Gu Irrien Lagunak elkartasun taldean sartu gara eta oso pozik gaude proiektu honekin, izan ere, ganera orain biziari garen krisi ekonomiko egoera honetan, ezinbestekoa ikusten dugu elkartien artean kolaborazioa sustatzia eta zer esanik ez atzian Pirritx, porrotx eta marimototx bezalako lantaldia badaukagu guri lagun. Irrien Laguna proiektua martxan jartzeko berria, egunkaria eta elkar argitaletxerekin batera jarri genuen martxan dela urte bete. Gaur hain zuzen ere elkartasunari nahi dugu eman garrantzia eta bide bat hasi nahi dugu. Elkartasuna oso importantea da. Elkartasuna gura besti bat edion bezala eman eta jasota eman elkartasuna da hori. Gure pailazoan, ibilbide luze horretan lagun guzti hauek egin ditugu. Eta batzutan proiektu txikiagoak, batzutan handiagoak, batzutan saioak antolatu ditugu, batzutan kantak egin ditugu, batzutan ipuinak, batzutan kartak, batzutan puzzleak, batzutan bideoklipak, batzutan ikuskizunak, batzutan diskoak. Denetarik egin dugu eta gu batzutan ematera joan gara eta gertatu zaiguna izan da eman baino askoz gehiago jaso dugula. Jeni naiz, Kaledon Kaiokotik elkartetik batoz, jitoak gara, euskaldunak gara,
gure nortasuna eskubidea da eta aniztasuna errespetatu dezagun. Hemen gaude herrien lagunekin parte hartzeko eta oso pozik gaude. Nire izena da Manuel Zerra, honek elkartearen ordezkaria naiz. Honek Nikaraguan egiten du lana, dauzkigu ja 22 urte lanian, eta emakumeekin, aurrekin, produzio proiektuetan eta hainbat gauzetan. Gure proiektu nagusia da kintxoak, eta dauzkigu 20 urte kintxoak lantzen, eta kintxoak dira Nikaraguako aurrak, arazoa dazkatenak, eta gu saiatzen geha pixka bat, halako babes pedagogikoa eta dena ematen, ezta? Orduan, goazi ginenean, lanian, gure lelo nagusia zan elkartasuna, herrien xamurtasuna, eta gaurkoa ikusita eta gero, uste dut irifartxoa agertu beharko garela, eta hemendik aurrera, gure lelo nagusia izango da elkartasuna, herrien alaitasuna. Hementxe gaude, Izaskun Dani, Maite, Beroa elkartetik, Gipuzkoako Harrera Familien elkarte bagea. Ia da 10-12 urte daramatzagu lanian, irabazi asmorik gabeko elkarte bagea, eta 3 helburu dazkau nagusiki. Alde batetik haur eta neraben eskubideak babestia, bestetik harrera familia irudia legaltzat hartu, bultzatu eta sustatu, eta azkenik harrera familia artean elkar laguntzia. Harrera da haur bati eskaintzia etxe bat, bizipen aukera batzuk hasi eta hezteko. Gure aldetikan elkartean, informazioa eta laguntza eskaini, eta helburu hauek aurrera eraman ahal izateko, urtean zehar ekintza, ekitaldi, jardunaldi eta barri antolatzen ditugu, eta esan azkenian haur hauei laguntzia erresa dela, hor dagoen baliabide badala, beraz, informatu zaite, animatu zaite, eta aurrea. Gu Melaia Gipuzkoa elkartetik gatoz, Adopzio Familian elkartetik, eta elkartean egiten duguna da adopzioari buruzko informazioa eta formazioa adopzioan jakin nahi duen ororentzat. Aurrak barne, aurrak ere tarte direlako. Eta sartuta gaude Herrien Lagunen proiektuan, orain ja proiektua ez dela, gauzatu dela, Herrien arteko elkarteak gauden bezala, denok elkartuta, irri egiteko eta aurrera egiteko. Elkartetako esparru errealitateen aurrean hau da gaixotasunak, ezgaitasuna, famili mota, eredu berriak, etorkinak, kultura ezberdinetakoak direnak, horien aurrean atzera pausoa ematen dugu. Tristura, beldurra, sufrimendua, atseginak ez diren balorekin erlazionatzeko joera dugu. Baina gure aldetik esan, gure elkarte txikitako jendeak irribarre ere egiten duela, itxaropena, laguntasuna, bizipoza, irakaspen baliotsu eta balore balkogarrak ere transmititzen diola gizarteari, guzti hori. Beraz, gizarteari laguntasuna eta elkartasuna eskatzen diogu. Errealitate ezberdinen aurrean, jendeak ikuspegi zabala eta anitza izan dezan bultzatuko dugu. Hau da, Euskal Herri koloretako bat, izan dezagun. Gure lekua eta abia puntua, elkartea, Herrien Lagunak izango da. Hasiera gaur da. Baina etorkizunak jarraitza espero dugu, guztion laguntzarekin, eta ni lema hau jarri dut, beti ere elkarturik eta irri hauki batekin. Ahoa begiratzen, irribarre polipolita du. Hemen, Bukron, hemen txebertan, eraikiko duzuen, hortz klinikarekin, hemendik aurrera, irribarre horiek asko txuriagoak eta hundiagoak izango dira. Kaixo, hau Biki da, eta hau Amaia. Eta gu Jala Gazte ekimeneko kidegea, Sakaran alde lan egiten duen elkarte bateko partaide.
Jara gaztekimera, duela 3 urte sortu zen, Sahara refuxiatu kanpamenduetara joan ondoren, han proiektu bat burutu ondoren, konturatu ginen, Mendebaldeko Saharak behar zuela bosara mai lan batzuk, eta batez ere haien egoera salatzeko, eta horretan egiten dugu lan. Saharan alde lan egiten duten elkarte txiki asko gehiago badaudela, eta bereziki lan handia egiten dutela baita ere, udararo haurrak eta Euskal Herriko familietan hartzen, udara pasa dezaten, Euskal Karabana, otsailean antolatzen den Euskal Janari bilketa eta karabana, noski, jalak nola ez, Sahararen izandako lan hauetan kolaboratzen du, baina argi utzi nahi dugu, jalak azken finean, pixka bat, Sahara herria bizi duen egoera salatzea duela helburu. Salatzea eta aldarrikatzea haien eskubideak. Jala gazte ekimena, Herrien Lagunen elkartasun taldean emateko prest gaude eta haietatik jaso. Eta, ez, bertako webean jarriko dugu gure informazioa, eta, gure berri jakin nahi duen edo zen, oso ongi etorria izango da, eta espero dugu elkartrukak eta hori, aberasgarria izango dela denentzako. Aspanogi elkarteko geha, Gipuzkoako haur-minbizunen gurasoen elkartekoak, gure xedea edo helburua da haur-minbizunaren eta bere familiaren bizi maila ahalik eta hoberena izan dadin lanean jarraitzea, ospitalean eta ospitaletik kanpo. Beraz, elkarturik eta gure zerbitzuak aurre eta familia eskinez nahi duguna da gizarteak ezagutzea guk egiten dugun lana. Beti elkarturik irri batekin. Jon Barriola naiz, Gipuzkoako Esklerosi Anizkoitza elkarteko gizarte langilea. Eta, pixka bat guk egiten dugun lana da, Esklerosi Anizkoitza jasaten duten pertsonei eta naiz familiei lagundu, ez? Gaixotasun neurologikoa da eta bizitza guztian zehar gu hortxe gaude behaiei laguntzeko. Eta elkartasun taldean parte hartzea erabaki dugu, oso alternatiba ona iruditzen zaigu. Azkenian elkarteak elkarlanean lan egin behar dugulako eta guztioekin batera hobeto lan egingo dugulako.